Kaixo, Ane Pikaza naiz, ilustratzailea, Bilbokoa, eta hurrengo proiektuaren aurrerapen txiki bat egin nahi nizuen. Jakingo duzuenez, datorren astean, liburu dendak ireki egingo dituzte. Eta irekiera horrekin, gure proiektua imprentara joango da. Hemen dauzkat ilustrazio batzuk, oraindik erakutsi ezin ditudanak, baina apurka ikusten joango zaretenak. Proiektu berriaren izenburua Begiak zeru mugan da. Miren Agurmea beren poesia liburua izango da. Orain dela hilabete batzuk elkar argitaletxetik nirekin kontaktuan jarri ziren ilustrazioak egiteko eta, proiektuan murgildu egin nintzen. Ilustrazio aldetik, bide ezberdinak ireki genituen eta azkenean zeru mugaraino joaten zen bidaia bat egitea proposatu genuen. Bidaiaren zati bakoitzak Miren Agurren poesiekin bat egiten du eta aldi berean bere osotasunean bide oso hori osatzen du. Eta, hau da dena. Espero dugu ahalik eta lasterren fisikoki ikustea eta dendetara eramatea. Mila esker. Aio.